aurtengo edizioa, beti bezala esan behar dugu eguraldia laguntzen digula aurten ere, balorazio positiboa. Aurten bi ekitaldi berriak sartu ditugu, bata goizean txikiekin DBH-ko hiruekin etorri ona eta gero Akerbeltzeko erromeria gauean, eta esan behar dugu bi ekintza berri horiek ondo sartu direla. Gauean enparantza zegoen jendez beteta, dantzatzen, giro polita, goizean ere ona hurbildu ziren 130 ume, neska mutil, eta gero erronka ordu guztiak ere bete ditugu. Seietan jende gutxiago igo zen ona, baina 7 aurretik egonda giro polita. Aurten etorri dira Amurrioko klubak, saskibaloia, pelotaz taldeak eta parte hartu dute, haien taldeak igo dira, beraz egonda giro polita. Gaua hemen egonda epela, lagundu duela gustora egoten, orduan balorazioa oso positiboa. Aurten Afaraba elkartearentzat emango diegu biltzen digun dirua. Pasan urteko kopurua izan zen 7.300 euro uste dut, eta aurtengoa espero dugu txosna solidarioarekin eta guzti haunditu. Hori, aurten ere polita, datorren urtean pentsatzen ja egiten berriro. Eta hori, Amurrio Trail taldearen partez eskerrik asko erakundei, federazioa eta laguntzen digunei hau egiten, gure bolondraseak eta Amurrioko jendeari etortzagatik.